Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gure urrengo gonbidatua Jaione Urtasun da. Txiki-txikitatik harri zeukan arte eszenikoetan ibiltzeko jaioa zela. Dantzatu, kantatu, antzeztu noski. Goazen jakitera gaur egun nola eta non dabilen. Bueno, ongi etorri, Jaione? Eskerrik asko. Eta, bueno, zer moduz? Ongi, bai, egia esan da egoera dagoen moduan, ezin gara kexatu. Ezin gara kexatu, hori da. Hori da, bai. Ze, zu, artista zara, baina non orkesten duzu zure burua? Ze arlotan edo zentratzen zara? Bueno, nik txikitatik antzerkia egin dut, orain ere, egia da antzerkiaren barruan ere beste gauza desberdin batzuk egiten ditu dela, ipuin kontalari moduan, orain ere, txontxongilo batekin nabil, eta, baina batez ere antzerkia irakasle moduan, orain ere, zuzendaritzan ere hasi naiz pixka bat trebatzen, eta, hori sorkuntza, irakaskuntza, eta antzerkia batez ere. Eta esan duzu txikitatik. Bai. Ordan txikitatik gontzara antzerki munduan murgilduta. Bai, hori da, ni antzerkia berez egiten hasi nintzen 9 urterekin Nafarroako Antzerki Eskolan, eta gero, betidanik jarraitu izan dut, egon nintzen urte batez edo horrela ez nuela egin, izan zela pixka bat nire urte iluna, horrela, nerabean hori izan nuen urte bat antzerkia utzi nuela, negoela pixkatik pixkatik pasota, bai. Eta justo kasualitatez izan zen, antzerkia egin ez nuen urte bakarra, orduan horrek ere zerbait esan zidan, ez? Bai, hor behar zenuela, ez? Horrek ematen zizuna, ez? Beharrezkoa zenuela. Hori da. Eta orduan, zu Iruñekoa zara? Bai. Eta antzerki eskolan sartu zinen norbaitek gomendatuta edo? Printzipioz ez, egia esan da, nik ja 4 urterekin ni ikastolan nengoenean, niri beti gustatu izan zaitere abestea, dantzatzea, naiz nahiko salsera. Eta 4 urterekin ikastolan genukan irakasle batek eraman ninduen telebistara, Txirrimirri eta Txiribitonek egiten zuten programa horretara abestera. 4 urterekin, bai, eta grabatuta dago, bai. Eta orduan horia izan zen nire lehenbiziko kontaktua, plato batean, abestera. Eszenatoki gainean baita ere? Bai, izan zen platoan, nik abestu, nik bakarrik abestu, gainera. Wow, eta 4 urtekin? Bai, super urduri, bideoa da superpolita nagorrela. Denbora guztian gona hartzen, ez dakiz zer, eta gaina hitz egiten du superongi euskeraz, bai, oso polita da, bai. Eta gero, hor ere, urte pare batez egon nintzen aurkantari txapelketan, eta beti pixkat ikastolan ere, hori geneukan musika irakasle oso animatu bat, eta grabatzen genituen gabonetarako diskak, eta horrelako gauzak, eta beti, hori, beti salseoan, abesten, dantzatzen, bai. Eta gurasoek beti ematen olako, bultzada edo jarraitu bidontatik? Bai, egia esan da beti danik, bai. Zorte ona izan duzu orduan zentzu horretan. Bai, amak esaten ditez nik 3 urterekin esaten nuela, eta onditan ez, galdera tipikoa, zer izango zara onditzen. Eta nik ez nuen antzezlea esaten edo antzerkia esaten nuen arte dramatiko ikasi nahi nuela. Arte dramatiko, bai. Eta argi neukan, oso argi omen neukan, txikitatik, bai. Eta gero gaztaroan, izan zenuela horre urte iluna, baina bakarra izan zen? Bai, izan zen, sartu nintzen batxillergoan, eta urte horietan ere 16 urterekin edorla zaudela. Errebelde pixkat, hori da, pixkat errebelde, deszentratua, ni egia esan dez nintzen oso ikasle ona, DBH ongi atera nuen, baina gero batxillergoan gaizki. Eta hor, lehenbiziko batxillergoan izan nuen krisialdi txiki hori, eta batean joan nintzen egun batean etxera negarrez, eta esan nien ez dut batxillergoa egin nahi, eske antzerkia egin nahi dut. Eta ia lehenbiziko maila egina neukan ia, ez kostata, baina atera nuen, eta gurasoek gaia batxillergoaren erdia egin duzu, saiatu bukatzen,
Saiatu nintzen bai, baina Baina ez. ez nuen bukatu. Eta adibidez, orain badaude batxillergo eszenikoak, Bai. eta zure ustez, zu batxillergoan zeundenean, batxillergo artistikoa egin izan bazenu? Nik uste dut desberdina izango litzatekela. Bueno, azkenean gero badituzte ez ikasgai berdinak, filosofia, historia eta hietakoak. Finkoak edo trikoak. Finkoak hori da. Baina, nik orain adibidez klase ematerari naiz, hori DBH lehenbiziko mailako arte estenikoko ikasleekin, eta esaten dut, ze enbidia, ze pena, ezin izan nuela hori egin, osea. Claro, ze igual ezberdina izango litzateke, ez? Bai, nik uste dut baietz. Bai. Baina, bueno, ez hitzaigun tokatu, beste gauza bat. Hori da, azkenean bilatu zenuen zure bidea, ez? Hori da, bai. Eta orduan, Iruñekoa izanik, imaginatzen dut, baita ere, goi mailako ikasketak ere ingo zenituela Hemen Iruñan, baina lehenbizi, ni beste nire lagun minarekin beti bile gara eskutik antzerkiaren munduan ezagutu ginen, hori 10 urterekin eta oraindik elkarrekin jarraitzen dugu kuadrilla berean eta bar. Eta berarekin, hori batxillergoan geundenean, izan genuen krisialdi hau eta biok joan nahi genuen antzerkia ikastera, eta antzerki eskola hemengoa ezaguna genuenez, iruditzen zitzaigun nahi genuela beste toki batera joan, ez? Baina Madrid edo Bartzelona iruditzen zitzaigun gehiagizkoa orduan joan ginen Bilbora. Hala! Eta bertan egon ginen, ikasturte bakarra, ze, ez zitzaigun antzerki eskola hori gustatzen, ez zen gure antzerki egiteko modua, baina, oso lagun onak eraman genituen, eta hor urte batez egonda, biak elkarrekin joan ginen Nafarroako antzerki eskolara. Eta hor bai gustora. Eta horia bai, oso gustora, bai. Niretzat izan ziren, urte batzuk, errepikatuko nituzke oraintxe bertan, Ze guai. Bai. Eta hor, egin zenuten horrelako talde bat, edo gero profesionalki jarraitu duzutenak, edo... Bai, bukatu genuenean, ni 3. maila bukatzerakoan, gero hasi nintzen nire bikotearekin, Xabirekin, eta berarekin batera, eta nire lagun minarekin, Ferminekin, Bilbora joan nintzenarekin, sortu genuen gure taldea, 3 elkarrekin. Orain geratu gara bakarrik biak, ze, lagunak beste bide bat darama, eta... Baina, hortik atera ginen, hori bakarrik 3 ginen, baina, gero beste jende batekin ere lan egin izan dugu, bai. Bai, ze, azkenean mundu honetan kontaktuak dira oso garrantzitsuak, ez? Azkenean, nor ezagutzen duzun, edo norekin kontatu zerbait egiteko, edo... Bai, eta niri oso aberatsa iruditzen zait ere jende desberdinarekin lan egitea. Azkenean, bakoitzak eskaintzen dizkizu gauza batzuk, baliabide batzuk, lan egiteko modu desberdinak, orduan, eta norbait berria ezagutzen dudanean lan egiten, da gozada bat, egia esan da, bai. Eta nolako harremanak sortzen dira antzerkiaren munduan? Denetarik, nik esan dezaket, nik uste dut jende gehienarekin ongi eramaten naizela, eta baina gero ere, nik uste dut espektakuloaren munduan badagoela, ego gehiegi, ere inbidia asko, guk ez dugu izan, nik ez dut izan arazorik inorrekin, ez? Baina beste talde batzuen artean, ikusten dira, zuk egiten duzu lan gehiago, honek egiten du, honek deitu nahi, honek ez dakit. Baina nik adibidez egin ditudan harreman guztiak oso onak eta mundu guztiarekin oso ongi, Bai, zezke gainera, igual profesionalki izan daitezkela horrelako konfrontonat, zaten da... Bai, gatazka txikiak edo, bai. Baina berez, zu talde batean zaudenean lanean, eta antzerki munduan da azkenean realitatearen islada, ez? Azkenean, biluztu behar zara pertsona horren aurrean, ez? Pertsonalki orduan batzutan, sortzen diren harremanak dira oso potenteak, ez? Konfiantza hundia. Bai, eta adibidez, hori guri gertatu zitzaigun, ez? Taldean 3 ginen, eta bestea zen nire lagun mina, eta oraindik bada, baina azkenean, iritsi ginen punto batera, hain intensoa, erabaki genuela, nahiago genuela lagunak izaten jarraitu, elkarrekin lanean egitea baino. Bai, hori... Bai, eta gertatu zaigu, ez? Edo oso ezaguna den norbaitekin lan egitea, eta bapatea, ikustea ez dugula ongi elkar ulertzen, gertatzen da. Eta esaten duzuna, azkenean dena da superintenso, eta baita ere hori lagunak egiten dituzu, eta antzerki eskolan ezagutu genituen mundu guztiarekin, kriston harremana, maitasuna toki guztietatik, bai.
Eta nolako, zer ematen dizu antzerkia, hainbeste engantzatzen dizuna, edo zer ematen dizu artea? Ai, dena. Ez dakit sortzeak, zerbait sortzeak, eta bapatean ikustea funtzionatzen duela, jendeak disfrutatzen duela, lortzea, jendeak negar egitea, emozionatzea, ez dakit, eta hor egotea eta sartzea, hori beste azal batzuetan, eta bai, jolastea batez ere ez, niretzat antzerkia jolasa da, baita oso serioa baldin bada ere, ez, jolas bihurtu dezakegu, eta lan egitea egun osoa jolasten, Marabila. Hori da, bai. Gero baditu bere alde ezain positiboak, ez? Azkenean oso ez egonkorra denez, batzutan Bai. Azten gara gora azalak edo... Hori da, beti gaude iristen gara, iraian, ez? Eta, kurtxo hontan, zenbat ikastaro, zeraterako zaigun, eta beti hori uda iristen da, eta badakigu, orain iristen da denboraldi hau, dela bajon, normalean, kaleko antzerkia ere zerbait egiten dugu, baina normalean udan ez da antzerkirik programatzen, ez, antzokietan, orduan, badakigu, uda beti dela lasaiago, orduan, neguan aldugun guztia egiten dugu. Bai, jendea dauka baita ere, igual, hau, pentsatzen du jendeak udan edo, kalean edo, herriko festetan edo, dela goraka da, ez, artistentzat, baina benetan ez da hainbeste zen negua da, ez? Bai, hori, kaleko antzerkia egiten baduzu, adibidez nik ere lan egiten dut kikikoko tamoko paiazoekin, ez? Eta hauekin bai kalean asko egiten dugula eta herriko festetan eta horrela, orduan normalean ekaina, uztaila, guztua izaten dira hilabete batzuk potenteak, baina egia da agian bakarrik daukagula hori, udan. Osea, eta lau emanaldirekin ez zaigu iristen autonomoak ordaindu etxea eta jazta. Hori da. Bai. Eta adibidez, zer ezberdintasun dago adibidez kaleko antzerkia eta eszenatoki baten gaina egiten duzun antzerkiaren artean? Kaleko antzerkiak behar du agian energia gehiago, ez? Azkenean, kalean tokia zabalagoa da, energia, ahotsa badoa, orduan beti da antzerki bat nik uste dut irekiago, espresiboago. Haien ez da publikoa, ez? Eta hor dago, baina igual publikoa ez du berez aukeratu horregotea, ez? Hori da, askotan edo tokatu zaigu herriko jaietan eta pasatzea herriko mozkorra eszenatoki erditik, edo... Bai, eta hori azkenean kalean eginda lortu behar duzu publikoa hor gelditzea. Bestela baldin badoa... Agur. Hori da. Eta improvisazio aldetik ere behar du nahiko puntu handia, ez? Hori, azkenean, eszenatoki erditik pasatzen baldin bada pertsona bat, ez egoena hor pasatzeko programatuta edo, ez? Bai, sartzen duzu, hombre, kaixo, zer moduz, eta edo, zeo zer esaten diozu, sartzen duzu, gainera publikoak beti eskertzen ditu horrelako... Bai, momentuak. Bai, orduan, edo hori ume txiki-txikiak, urte bateko ume bat egotea hor, eta galtzetatik tiraka, edo, horrelako gauza gertatzen dira. Baina, jolasten duzu eta listo, bai. Eta baita ere sorkuntza aldetik, eszenatoki gainean egotetik aparte, baita ere diozu zuzendaritzan eta hasi zarela, eta zer inspiratzen zaitu edo sortzerakoan? Askotan egia esan da sortzen ditudan gauzak izaten direla enkarguak edo eskatzen dizkidaten gauzak. Orduan, normalean enkargu bat izan daia, gai zehatz bati buruz izaten da, edo horrelako zerbait, eta orduan, nik hartzen dut esan behar dudan informazioa, eta gero, buelta ematen diogu modu komikoago bat, edo eskatzen denari egokituz, eta moldatzen gara. Eta aurrera. Bai. Bestela, batzuetan hori idazten ditugu ideia, egin dezakegu, baditut ideiak idatzita, ez? Obra bat, honi buruz, edo orain egingo dugu, ametsak ditugu pila bat, idatzita kuaderno batean, hori garrantzitsua bada ere. Bai.
bai. Eta non sentitzen zara erosoago komedian, edo horra dramatikoagoetan, edo... Bueno, egia da nik uste dut naizela komikoago nire izaeragatik edo ezakit, eta egia da, azken urteotan lan egin izan dut gehiago ume antzerkian. Orduan horrek beti tiratzen du gehiago komikorantz, hori da. Baina asko gustatzen zaitere drama, eta pena ez daukagula hainbeste aukera helduentzako antzerkia egiteko, baina asko gustatzen zait. Egin izan dut, eta egia esan da, bueno, ikusten duzu zure burua beste toki batean, eta oso interesgarria da, bai. Igual lana ez, barrukoaren aldetik edo izan behar da intensoagoa, ez? Dramatik duzunean, ez? Bai, hori da. Beste gauza batzuekin konektatu eta... Hori da. Eta zein da zure gustokoen edo inspiratzen zaituen aktoresa edo aktorea? Begira, ez? Baldin baduzu. Ni egia esan, zine aldetik ez naiz oso ikuslea. Egia da, askoz gehiago joaten naizela antzerkira zinemara baino. Baina, ez dakit zer esan, egia esan da. Bueno, badira antzerki taldeak ez oso profesionalak, adibidez, bueno, behin egin genuen obra bat maskarekin, eta badago talde bat alemaniarra dela, Family Flots deitzen dena, eta dira, bueno, maskarekin nik uste dut Europako artistenak, iaia, eta horiek bai ikusi izan ditut, eta egin izan dut ikastaro bat beraiekin eta bar, eta flipatu nuen. Osea, osea... Ez ki, maskaren kontua baita hori da beste mundu bat, ez? Bai, beste hizkuntza bat, osea, bai. Antzerkiak ditu, beti pentsatzen dugu antzerkia, eta pentsatzen dugu ezakit modu batez, ez? Baina benetan antzerkiak ditu registro pila bat, ez? Bai. Eta gainera, bueno, orain, musukoarekin ez egiten dituzuna antzerkirik edo? Baten bat, bai, tokatu izan zait. Antzerkia ez gehiago ipuin kontaketak, ipuin saioak, ze hori tokatzen bada liburutegi txiki batean egitea, egin beharra daukagu musukoarekin. Pena, ze galtzen da aurpegian. Hori da, maskara baten modukoa da, ez? Azkenean, maskara jartzen duzunean, beste zerbaitetan bihurtzen zara, eta zure izaerari zerbait ere galtzen duzu. Bai. Baina, bueno, adibidez, klaseak eta baremateko, bere alde txarra dauka, argi dagoz ez dituzu ikusten ikasleen espresio guztiak eta bar, baina maskara eramateak ere behartzen ditu ahotsa gehiago ateratzera. Osea, adibidez, gehiago proiektatzera edo gorputza gehiago mugitzea, energia gehiago jartzea gorputzean, aurpegian baino, ez? Orduan, bueno, alde hortatik, eta adibidez egon nintzen ikusten, Txontxongiloen ikuskizun bat, Gaiarrean txokian zegoela, egon zen erakusketa polit bat eta bar, eta noski, Txontxongiloak horlakoak ziren eta atzean zeuden manipulatzaileak, eta hor izan zen, maskariarekin esan nuen, ostras, eske da, perfecto, bai, eta esan nuen, gian Txontxongilarientzat ez da hain txarra, osea, bai, ze galtzen zen ja guztiz, osea, beltzez eta, bai, eta esan nuen, bueno, alde honen bat, agian. Positiboak baditu, ez? Bai. Horretan ez nahi zohartu, baina egia da. Bai, nik ikusi arte ere, baina bai. Zezu ere txontxongiloetan ibiltzen zara, ez? Bueno, orain hasi naiz aurrentzako telebista programa batean, txontxongilo bat ahotsa jartzen. Ze guai. Eta zu ere egiteko txontxongiloa edo... Ez. Zu bakarrik ahotsa eta mugimendua. Nik ahotsa eta mugitu, hori da, bai. Eta nolakoa da hori? Oso ezberdina da? Egiten duzun lanetik oso ezberdina? Bai, ze azkenean, hasteko telebista da, telebista eta antzerkiaren alteko desberdintasuna hor dago. Gero, nik egia esan da, txontxongiloak erabili izan ditut, noizbait, baina gehiago jolasteko edo antzeslanen batean, baina oso erresa. Momenturen batean. Eta, batean iritsi nintzen eta txontxongilo hau da super, orain ja hartu diot trukoa, baina mugitzen ditu begiak, da dena mekanikoa, zeukan nik ikusi nuenean esan nuen, ostras, ez dakit honekin ausartuko naizen. Baina saiatu nintzen eta ustez ahotsa gustatu zitzaien eta gero eta trebeago. Baina desberdina, ze azkenean zaude hor sartuta, txontxongiloaren atzean, kamera bat,
ez du inorrekin ere hitz egiten, dira dena bakarrizketak, orduan, bueno, desberdina, baina polita ere. Eta horretarako ere, landu behar izan zenuen zu zerbait, ze azkenean? Bueno, horretarako casting bat egin zuten, eta, osea, beraiek bidali zuten testu bat, eta hori, eta gero, bueno, gure txontxongilo bat eraman behar genuen ere, beste ahots batzuk eta berfrogatzeko, eta, bueno. Baina behin hartuta, lana bai egin behar izan zenuela, ez? Horretara egokitzeko, ez? Eta trukoa edo hartzeko. Bueno, berez hor, baita ere gidoilari bat dago, eta nik gidoia jasotzen ditut, etxean ikasi, praktikatu hori etxean ibiltzen naiz horrela eskuarekin. Txontxongiloarekin, ez? Txontxongiloarekin ez. Hasieran bai utzi zidaten etxera eramaten, zeda horrelako bitxo bat. Orduan, egunero berarekin gora eta bera ibiltzea. Hasieran bai etxera eraman nuela, pixkat praktikatzeko, baina bueno, orain ja ez dut beharrezkoa izaten normalean. Interesgarria. Bai. Horrelako gauza ezberdinak ez, frogatzea, eta... Bai, eta hori aurten ere pandemia dela eta gauza audiovisual gehiago ez, ikusentzuneko gehiago egin izan ditut. Hori adibidez, Tafaiako jaien retransmisioen streaming egin genuen, eta lagun batzuekin bideoklip bat, eta, bueno, ongi, bai. Bideoklipa ikusia dut, bai. Bai. Ja, jartzen dugu. Bueno. Eta adibidez, karo, ze zu antzesla izanik, horrelako pandemia batean, ez, non antzerki guztiak itxite dauden, zuzenekoa edo jendearekin egotearena ez dago oso ondo ikusia, eta, bueno, ezin da. Eta zuzeneko hori galtzea, karo, antzerkirako esentziala da, ez? Orduan, nola... Bai, bueno, hasieran gainera hori, iritsi zenean hau guztia, pues hori, guztiak geunden esan ez baina zer, ez? Zer da, hau, zer gertatuko da, ez daukagu lana, antzokiak itxita, gainera hori antzokietan jendea pilatzen da, nola, ez? Baina, bueno, azkenean eske moldatzen zara, hasieran, hori eta ikuskizun gehienetan aurrentzat izan da, lehen ateratzen genituen aurrak, baita materialak haien artean partekatu, ez dakit zer, baina orain ezerrez, orduan moldatu behar izan dugu dena egoera hontara. Hori da. Baita dantzak eserita, ateratzen dugu aulki bat, eta egiten dugu eserita beraiek bere tokian eserita egiteko. Ze, karo, azkenean esaten baduzu egin nik bezala, ez? Eta zutik zaude, gehienez, osea, txikienek eta bar, hartzen dute eredu hori, orduan ateratzen dugu aulki bat, eta dantza egiten dugu. Ostras. Bai. Eta izan dituzu horrelako anekdotarik edo pandemia hasi zenetik zuzeneko ikuskizunetan? Ez dakit, orain ez datorkit burura. Ez dakit. Horrela anekdotaren bat, gogoratzen dut zein izan zen gure lehenbiziko aktuazioa eta sentimendu hori, ez? Pandemiatik bueltan, izan zela uztailan, eta, bueno, lehenbiziko aldia lan egin behar genuela ja musuko, osea, aktuatzeko momentuan ez, baina montaje guztia eta bar musukoarekin, eta aktuazioa lazka hon zen, iritsi ginen 40 gradu. Ostras, 40? Bueno, kasi 38 gradu ezakit egiten zuen kriston beroa, lehenbiziko aldia musukoarekin montatzen, gainera jarri ziguten plaza batean eguzkitan, osea, bueno, izan zen, pasa genuen gaizki, osea, baina hori, erortzen zitzaigun ura toki guztietatik, kriston beroa, zeuden erlepila, osea, izan zen hasteko gero emanaldia eta hori oso ongi, baina izan zen gogorra, bai. Eta gainera hori dena desinfektatu, ez dakit zer, osea, zen lehenbiziko eguna pixkat protokolo, dena, bai. Bai, orain ja daukagu ja barneatuta digengu tita batean, baina... Bai, egia da. Baina hasieran bai. Bai. Eta hasieran nolakoa izan zen baita ere publiko musukoarekin ikustea? Ze, ni adibidez horretaz ez nintzen ohartu, antzerki egin nuen lehenengo egunera arte, non faktore hori ez nuen kontutan hartzen, ez? Eta bapaten izan zen ostras! Bai. Egia da, askotan publiko gehiena izaten direla aurrak. Eta askotan tokatzen bada aur txikitxoak izatea, askok ez dara bate. Orduan, eskertzen da alde batetik ere aurpegi guztia ikustea. Irriparra eta ikustea, ez? Hala ere, irriparrak ere begietatik ikusten dira, ez? Baina, bezakit nik ohituta nago, ez dut galdera, osea, ez dut hau planteatu inoiz.
Ba, horrela izan zen, eta horrela listo. da, musukoarekin, ba, listo. Bai. Eta egoera honek, bueno, zu alde positibo pila bat, ez, eman dituzu, baina baita ere, azkenean, hainbeste aldaketa egon direnez, nola ikusten duzu antzerkiaren egoera horrelako pandemia baten ostean? Bueno, a ber, nik hitz egingo dut pertsonalki nire, osea, nik pentsatzen dut egongo dela jendea okerrago, baita hobeago, baina niri iruditu zait pandemia eta gero bai, adibidez Nafarroan ez dakit udaletxeek eta bar egiten ari direla esfortzua galdu ditugun aktuazio guzti horiek berreskuratzeko, eta nik uste dut ere Nafarroako antzerkia sustatzeko eta hemengoek lan egiteko. Nik iruditzen zait badagoela esfortzu bat. Orain, ez dakit zenbat iraungo duen, ze nire ustez hau izan beharko litzateke normaltasuna, ez? Betikoa. Osea, Nafarroan gaudela, goazen Nafarroako ez dute esaten azkenean, kanpoko jendea ere etortzea argi dago, ez? Eta oso interesgarria da, hori da, ikusten dituzu beste gauza batzuk, baina batzuetan sentitzen dut falta zaigula pixkat tarte bat, pixkat handiagoa Nafarroako artistentzat. Baina aurten hori ikusi dut, badagoela esfortzu, baina bueno, niri bai gertatu zait, ja uste dut 3 emanaldi ez egitea, jendea etorri ez delako, eta hori bakarri gertatu zait aurten. Karo, eske kontu horiek ere ez ditugu kontuan hartzen, baina karo, azkenean publikoa super beharrezkoa da antzerkian, ez? Azkenean, telebista egiten baldin baduzu, zu ez dakizu norbaitek piztuko duen edo ez. Azkenean gero igual programa bertan bera geratuko da, ez baldin badago audientziarik, ez? Baina zuzenekoan momentuan ikusten duzu, ez? Publikoa duzun edo ez? Bai, eta ja, 3 alditan hori jantzita, prest, eta ez dator inor. Hori da. Bai, justo gainera tokatu zen, ez dakite urrian edo azaroan jarri zituztenean berriro restrikzio fuerteak eta horrela izan zen, justo asteburu hortan, ez zela inor etorri, baina normala ere ez, batean berriro beldurra, berriro dena supergaizki dago geratu etxean, orduan, ulergarria da. Hori da. Eta gero ere tokatzen da askotan, eguraldi ona egiten badu, adibidez ipuin saioak, jendea gela batean sartzea, 30 gradurekin kalean, ez dira etortzen. Horregatik nik uste dut atera behar dugula kalera. Ez ipuinak eta bar egitera guraldi hona egiten duenean kalera, ze bestela. Eta listo, bai. Baina kalean, badirudi bitxo hau ez duela hainbesterako eragina egiten. Hori da. Bai. Eta gero, zu badaukazu baita ere zure konpainia, ez? Bai. Eta hori nolakoa da, osea, konpainia baten, jabea edo ezagit jabea deitu, baina parte izatea eta zu izatea horren sortzailea, ez? Bai, egia esan da, guk badugu gure konpainia, nik nire bikotearekin, Xabirekin, baina egia da lan gehiena egiten dugula konpainiatik kanpo. Orduan, orain bai gaude gure egin genuen nini txikientzako antzeslan bat justo pandemia hasi baino lehen estrenatu genuela, konfinamendu bitartean genituen 5-6 emanaldi bertan bera geratu zirenak eta aurten berriro arrankatu du eta eta horrekin gabiltza, baina egia esan da, gero ateratzen zaizkigu beste 1000 gauza inguruan eta ez diogu sartzen igual konpainiari nahiko genituzke ordu gehi. Baina, beste tokietan ere lana baldin badago, orain hau da pixkat komplementarioa, ez? Gure ametsa bai litzateke ia bakarrik bizitzea gure taldeaz, ez? Baina, ere niri oso aberatsa iruditzen zait beste gauza desberdinak egitea, beste jende batekin lan egitea, ze azkenean, bikotearekin bizi lan egin eta denbora guztian bakarrik konpainia horrekin, gustatzen zaigu ere beste gauza batzuk egitea. Noski. Bai. Eta gero audiovisuala eta antzerkiaren artean, zer nahiago duzu? Antzerkia. Bai, zalantzari gabe. Eta zenolako sentsazioa ematen dizu eszenatoki baten gainean egotea eta zuzenekoan publikoarekin hor? Eske hor, ez dakit, eszenatokiak ematen dizu zerbait, subidon bat, adrenalina, ez? Hori, kamera batek ez dizuna ematen, ez? Gainera, kamera baten aurrean, kamera daukazu eta jazta. Osea, agian dago, atzean grabatzen dagoena, ez? Baina ez daukazu benetan feedback edo
ez dakit gainera, bueno, pues, telebistak badu trampa, ez? Akatsa sartzen baduzu, moztu, berriro grabatu eta listo. Antzerkiak dauka arrisku hori, eta arrisku horrek, pues, asko gustatzen zait. Motibatzen zaitu, bai. Bai, baita askotan esaten dut, ez? Norbaiti testua ahaztea edo izatea blankazo bat estenatokian niri iruditzen zait superpotente, bai. Osea, ze hor, ateratzen gara denak, ateratzen duzu barrutik daukazun improvisazio ideia gauza guztiak, eske da momentu bat, eske atera behar zarela, hortik. Gertatu izan zu horrelakorik? Bai, gertatu zait, bai. Zuri edo? Bai, niri, bai. Zuri, bai. Aspaldi gertatu zitzaidan, bai, 17 urterekin edorla, gainera, bueno, izan zen La Casa de Bernarda Alba, pedazo de obra, ez dakiz zer. Eta estena supertensa, eta horrela, eta geratu ginen biak horrela. Zuri, biak? Biak, eta ez genekien jarraitzen, osea, izan omen ziren, ez dakit, 30 segundu, bueno, 3 ordu, iruditu zitzaidan, eta azkenean ateratzen neska bat, hurrengo estenan ateratzen zela salbatzera, eskerrak, ze geunden horrela. Ez genekien pausa jarraitzen. dramatika. Bai, pausa dramatika, eta horitan dramatika, bai. Eta ze pertsona izinen zu? Ni La Poncia egiten nuen. La Poncia, bueno. Eta ginen Bernarda eta Poncia, osea, gainera horietako elkarrizketa potente bat. Bai. Eta geratu ginen hor, bai. Eta, bueno, beste batzuetan gertatu izan zait, baina nik uste dut urteekin ere hartzen duzula improvisatzeko ahalmena, eta bai. Zein izan da zure pertsonairik gustokoena egiteko? Hasi ginenean gure konpainiarekin egin genuen Palabras encadenadas obra, dela Jordi Galzeranen obra oso on bat, 2 pertsonaientzat, eta hor ziren 2 pertsonaia Ramon, zela Xabi, eta Laura. Eta Laura hori da, nik uste dut, hor dudan pertsonai bat gainera, ez dakit, etorkizunean agian berreskuratuko dugu obra eta egingo dugu berriro, bai. Eta sartzen diozu pertsonalki duzun zerbait zure pertsonai guztiei edo batzutan... A ber, pertsonak gara, beti pertsonaiari sartuko zaio gurea den zerbait, ez? Zuk egiten baduzu pertsonai hori sartuko dizkiozu zure gauzak eta bai, nik uste dut bai, ez azkenean, osea, eske gu gara. Noski, bai. Beste pertsonai batean ateratzen gara, baina azkenean zure eskuak dira, zure begirada, zure ahotsa, orduan, bueno. Eta zure ikuspuntutik ere baita ere ulertuta, ez? Hori da. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu egoera? Pandemia hau pasata, utzi dituen arrasto guztiak? Ez dakit, nik etorkizuna niretzat hori da, iaia datorren astean gertatuko dena, orduan, orain nik uste dut udan lan gutxiago egongo dela, eta nik pentsatzen dut, egoera ere hobetzen doan einean, hobetuko dugula, ez dakit, nik espero dut baietz. Eta batzuek diote baita ere, orain pandemia edo krisi sanitarioa edo pasadugula, baina gero etorriko dela azkenean krisi ekonomiko bat, edo politiko bat, edo dena delakoa, ez? Eta orduan, hau azkenean kulturari eragingo dio, bai, ze beti kultura arloan murrizten dute pilo bat, ez, horrelako egoeretan. Orduan, aurrera jarraituko dugu, baina ze gauza beharko lirateke kultur sektorea duintasunez edo jarraitu ahal izateko? Ez dakit, baina azken finean, diru laguntzak eta gobernuen aldetik hori bultzada egotea ezinbestekoa da, ze azkenean nik egia esan da, asko funtzionatzen dut udaletxe txikiekin, Nafarroako herri txikietan, eta baina haiek ez badute dirurik jasotzen honetan gastatzeko, nik ere ulertzen dut, orain daudela beste egoera batzuk, adibidez, osasunbidea edo horrelakoak garrantzi gehiago dutenak, eta orain diru guztia sartu behar dela, txertoetan eta horrelako gauzetan. Eta pena da, beti kultura dela azken tximinoa. Hori da. Eta nik uste dut, afektatuko du, eragingo duela gure lanean, ez dakit. Espero dut ez, baina benetan krisialdi bat baldin badator, kultura fijo moztuko dutela. Zeu duzu dela kulturak gizarteari ematen dion gauzari garrantzitsuena edo onuragarriena?
bere ateratzea bere errealitatetik, ez? 2 orduz edo ordu batez edo, berdin zait, diska bat entzunez edo antzeslan bat ikusten edo artelan, edo zein artelan ikusita, gaitasuna duela beste toki batzuetara bidaiatzeko, beste egoera batzuetan jartzeko eta pixkat ahazteko zer garen, zer dugun eta gure arazo eta movida guztiak. Ez, alde batean utzi gutxienez ordu batez edo... Bai. Polita. Bale, eta ikusten dut hor dokazula zertxo bait? Bai. A ber, maskaretaz mintzatu gara? Bai, begira, hemen ekarri dut maskara bat, hau egin zidan lagun batek, hori 17 urterekin egin genuen antzeslan bat, zela El Sastrecillo Valiente, ipuin famatua, eta ni nintzen narratzailea, eta Pitoto izena neukan, eta maskara hau egin zidaten eta dago nire aurpegira egokitua. Jarri nahi baduzu jarrezakezu, baina hori dago egina nire formarekin, orduan aurpegia txikiago baldin baduzu sartuko zaizu bestela. Igual jarri zu, zuretzat baldin bada, pues... A ber, agian haunditu zait burua. Orain eske hileak... Ez gainera, ez dutu beha, wow, so guai. Bai. Eta hau zen Pitoto, bai. Ze polita. Bai, eta pues... Eta zuretzat pesaizki egina, Bai, lagun batek egin zidan, eta pues hortxe daukat maitasun asko diote maskara honi. Pues normal. Eta badago, pues ja erabileraz eta bar. Piskat, bai. Ze asko erabili genuen eta nik izerdi asko egiten dut, eta hau eskaiolazkoa da, orduan, pues baditu bere gauzatxoak, baina hemen zuen perfecto. Altar honetan jartzeko, hori da. Gure Jarriko dute mentxe, Pitoto. Ze polita. Eta orain, hemengo gauzetatik, zein aukiratuko zenuke horrelako improvisaketa bat egin beharko bazenu? Agian, urre koloreko hori dela igual ikusgarriena. Superpolita, Bai. Behin zu frogatu, Jaione? Frogatzeagatik, aber nola gelditzen zaidan. A ber. Ostra, gelditzen zaizu super ondo, Bai, ez? Orain ez dauka... Ze polita. Bai. Maskarak dira superpolitak egia esan. Bai, oso polita. Jaione, mila esker etortzeagatik. Zuei, gonbidatzeagatik. Zorte hon zure bizitzan eta, proiektu artistiko guztietan. Oso ongi, eskerrik asko. Bai, eta egonen gara. Bale, mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.